Usurbilera biltzen dugu herrilua. Herriluaren goraipainu bat. Eta, herrilua baita ere atzera behirak hartzen geha, ikusteko zer nolako garrantzia izan duen herriluak Usurbildarron bizitzak. Orduan, hori batetik, baina baita ere bestetik azpimarratzen da sagardogintzak, sagardoaren kulturak, zer nolako lotura asko izan duen herriluarekin. Segur asko, gauza batzuk jakinak dira, batzuentzat bintzat, baina esango nuke hainbat kontu jakingarri daudela erakusketa honetan, eta ia seguru denak ez genezkiela erakusketa ezagutu horretik. Beraz, baditzu, erakusketa honek atentzioa ditzeko moduko gauzak, eta seguru gauza jakingarri ditu bat. Horien artean, bat azpimarratzekotan, esango nuke ontzigintzaren atala dela importantea. Ikusi besterik ez dago hemen ontziak ikusten ditugu. Eta gainera hor esan gara dago Oria ibaiak eta zehazki Usurbil laginagako tarte honek zer nolako garrantzia historiko duen. Eta guresek asko dauka esateko, iruditzen zait gai apasionantea dela. Askotan ez gara konturatzen zer nolako ondare historikoa daukagun hementxe, eta beraz, ondo merezitako aitortza egiten zagoen erakusketa. Eta, gero izango dugu horretaz ikustatzeko aukera bidezeko. Esan dut, ontzigintzaren atala, baina ontzigintza bakarrik ez, badira beste baldintza batzuk ere hemen nolabait agertzen direnak, urpelgintza, aipatzen da, eta baita ere herriberetako arotzak, eta beraz, nik uste esagerazio handirik gabe, esan daitekeela Oriaren nula Usurbilen zain nagusitako badala, eta igual esan beharra daukagu baita ere sagardoa eta herrilua gaindututa dago denez, guretzat Usurbildarrok amakigula sagardoa gure zainetan. Eta nik uste hori gainera oso nabarmena dela, ez dakit gero nola dizuen, baina Usurbilda ez dakit herri bakarra, baina seguru bakanetakoa bi alkate dituna. Bat, lau urtez aldatzen dena, eta bestia behin betiko daukaguna eta hori da sagardoa. Sagardoa dago Usurbildarron alkate. Beraz, Usurbildarrok sagardoa alkate, eta gainera sagardoa lamakigu gure zainetan, gure zain nagusian, beraz, eskerrik asko jotzeagatik. Lastima da gaur igual hainbeste jende urbildu ez izana, baina esan dagoa, seguru dago gauza baduko dela erakusketa honen daukan interesa, eta hemen denbora tarte honetan, gaurtik hasi, horretan bitartean, bai erreko hau, eskolakoak, bai heldu, bai zaharragoak ere korretu dela erakusketa. Baldi bada ibaia ontzigintzarena da sagardoa, baina hemen pixka desberdina urumearekin. Urumean sagardoa Astigarraga Usurbil Donostira aldera dijoa ateratzen da ibaiatekan, eta Usurbilen gehiena hilo egiten da Usurbil aldera. Sagardoa. Hemen badago sagardoa, eta hemen dakazute maketa bat, hemengo baserriarena, Artzabal baserriarena, 17. mendekoa, tolare badakala barrenian, baina ditu digu asko atentzioa, nola Usurbilgo dokumentazioan ematen da baserriaren ondasunan garrantzi asko nola daude sagardoaren kupelak, gordetzeko sagardoa. Eta badakigu hemen, ja 16. mendean, garrantzi ematen zaiola untzigintzara eta burnigintzara. Eta sagardoa egiten dela baserrietan gehienez bere biztanlean edateko. Baina badakigu sagardoa urria dela garai honetan. Eta badakigu sagardoa ere erabiltzen da soldatak ordaintzeko. Orduan, ikusita dagoela eskazila hori, ematen zaio garrantzia nola daude kupela baserrietan, eta datu bitxia bezala bilatu dugu, eta hau ez da oso bakarrikan kaso bat bilatu dut, nola 1580an egiten da enkante bat hemen Usurbilen, persona bat irabazten du dela Juanes de Agirre, esateko urte baten, zuk ingo duzu ekarri herrila behar du sagardoa, eta ingo duzu saldu sagardoai presio fijo baten. Aholkatu egiten du servizioa. Hoi nahi du esan ez dagoela nahiko sagardoa.
kanpokoa. Zati, prozedura hori egiten da beste bi produktuarekin hartzen direla kanpokoa. Dela arabila, kaskotan tortzen da Frantziatetikan, eta ardua tortzen dela bai Asturiasetikan, Galiziatikan eta Nafarroatikan. Horrekin de bai, dakazute hemen untzigintzarena, nola zabal, zati da usurbildarra, eta zantzen bere garaiko untzi egile ospetsuena. Zergatikan gure ospetsuena zati zantzen, lehendabiziko untzi egilea Euskal Herrian egintzula bapore bat, eta entzun usurbilen agina, Uriberriko untziolan, Euskal Herrian egindako motore batekin, eta motore hori dagoina Lasarte, la Fosita jarrean. Honek, jarri zuen momentu oso onak bizi zantzu, baina zen untzi egile bakarrikan. Dakagu beste bi untzi egile oso ospetsuak, Jeronimo Daizpurua, 18. mendekoa, kemen dakazute bere firma eta bere marrazki batzu, mastak nola izan bertzuten fragatak, armadako fragatak 18. mendeak, o Ignacio de Soroa, horrak azutela bere jauregia, Soroen jauregia zantzela 17. mendekoa, esanta dokumentazio Kantauri osoko untziegile ospetsuena. Ikusten dugu usurbil zan dela teknologiako punta untzigintzan, eta hori baina ere zan dela teknologian punta burnigintzan aingurarekin. Zan dugu, azpiegitura harremana gizartekoa, aurreatu dugu pixka ze ekintzak dira, eta pasten gara azkeneko